Puntua iritsi da. Disfrutatu. Ea hori, irriparre hori. Ui. Ez naiz lengua. Hori zer da, ona, txarra... Ona, baina oso raro ikusten naiz. Nor da espilloaren aurrean dagoena. Ui. Suposatzen nun, hile mozketa gongo zela, baina izan da, aldaketa handia. Orain ohitu behar naiz espilloan ikusten da. Ez dago kizkurrik, ez dago hile horia. Aran, ez du balio esatea hitzik gabe geratu zarela. Denek berdina esate dezu. Nor etorri zaizu burura. Nere seme txikia. Beinat ikusi dut. Beinat, eta ez dut antzarik, ez nintzen konturatzen beinaten antza nueni. Buelta... Hartu espilloa zuretzat. Lehengo arrastorik gutxi geratzen da. Zema denbora da etzinela horrela ikusten? Hombre, orain dela 5 urte eman un pauso bat aldaketa bat egiteko eta beratu genitzen. Sabel murrizketa egin. Bai, hori da. Poliki joan naiz ematen da aldaketa hori, baina bueno. Bai, orain 5 urte hasi zuen bide horretan, Sabel murrizketa ebakuntza egin zuenetik, hau askenean bultzada bat izan da berarentzat. Eta orain egin duzu, pauso baino saltoa. Eta barrukoa izan beharrean, kanpokoa. Ongi sentitzen naiz, hori da importantena. Oraino beto. Itziar. Arani itxura aldatu diogu goitik bera. Erropa eta baita ilea. Zuk hasieratik esan duzu. Ilea aldatu behar zuela. Bai. Zergatik? Zergatik betik hile berdina ematen du eta nik uste dut hortoke berezi ematea ondo etorriko zaio. Agian azkenen garaiko ilea esan egoki, ez? Ez. Niretzako pixka bat igual zahartu iten zion bezala. Bai. Ziur zaude ikusi nahi duzula itzi. Bai. Urduri dago. Guazen ba. Pasada. Ezin ezin. Eta bea. Izan da, harrigarria. Bera, ni bezain harritxua geratu da. Ke pasada. Ze guapa zaude. Egitan, Lan ona? Buelta pixka bat eman, ikusi dezala, ondo, behitu. Ondia. Kriston guapa zaude. Beste alaitasun bat ikusten diot aurpegin. Uste da, adantza berri bat. Gaztetu intzea pila bat, ia daukazu zoragarria. Egitan, erropa politia baino ezke aurpegia daukazu. Eta egurra eman dizu, hileakin sartu da. Bai. Ez ni bakarrik, jende gehiago baita, Aran beraz, jente gehiago kere izango dizu zoragarri zaudela. Bai. Batzuk ez dut ezagutuko, seguru. Eta zu zure burua ikusi dezune? Ez nu sinisten. Begiratzen ditzen esbia, ez edo, nor da? Ez da geratuko, emakume hau ez da geratuko, Bueno, ikuste zaio. Ze hori dauka, kezka hori eta aldatu nahia eta kolore, ikuste zaio, moda gustokoa du, eta, azkenean naiz eta muga batzuk izan, emakume hone danak saltatze ditu. Etxakuten danen, ez dizu ezagutuko. Esan, lehenengo, atetikan sartu baino lehen, esan, naiz, Por ustedes, etxene ibadazula? Aran pozik, Itziar pozik, zu? Ni pozik gehiago. Itxura aldaketa erradikala. Expresa, Bai, eta mundiala. Mundiala. Bueno, neskak. Bukatu deu. Mi esker. Bai. Pozik zaudete. Gu baita ere Mila esker gaurkoan. zubei benetan. Eta gure bai berriz, lortu deu.